campaña de energía. Hauteskunde kanpaina asebete egin. Eta ni oraindik harri eta lur nago. Harrituta nago benetan. Batzuk arduratuago daude aurkaria asintzeko proposamen baikorra aurkezteko baino. Eta alternatiba hori baino zaude. Bata, astintzea eta zarata, ala bigarrena, proposamena eta konpromisoa. Eta diotzue, gu polemika antzu guztiak eztabaidatik kanpo utziko ditugu. Batzutan bai, batzutan gorputzak, norbere gorputzak ere eskatzen ditu. Hainbeste zentzugabekeriari erantzutea. Baina nik ez dut egin. Ez dut penan bez. Denpora galtze dutza da. Eta ez gaude denpora gehiago galtze. Zerioan aizela diot. Bai. Baina hori baino garrantzitsua goa. Garrantzitsuna ez da. Zerioa dena benetan. Une horretan bizi dugun egoera ekonomikoa. Zerioa eta larria. Eta seriotasuna eskatzen zaigu. Apaltasuna esaten digutena entzuteko. Hurbiltasuna pertsonen kezka eta ardurak ezagutzeko. Eta geure banatzeko. Eta hori guztia hori eginda, egitasmo bat aurkezte. Egitasmo bat ideiekin, argudio argiekin, trampa edo iruzurrik gabe. Eta hori da, guk egin duguna. Emaitza idatzeta dago, hementxe dago, hau da gure egitasmoa. Arri ikusten da,